Dena prest Baionan Abijon Baione rugby taldeak lehen mailako azken faseko lehen partida jokatzeko gau honetan. 30 urte ez zaiola horrelakorik gertatu Baionako errugbi taldeari eta horregatik zale guztien artean poza eta urduritasuna nagusi da azken ordu hauetan. Arratsaldeon ikusentzuleok, ordu gutxi falta dira Abijon Baione taldeak Clermonten kontra aritzeko eta partida. Zela egunean ikusteko aukerarik ez duenarentzat, Baionako herriko etxeak pantaila erraldoi bat instalatuko du Holland Bacht zela egunean. Karrikan behintzat giroa berotzen hasi da. Has gaitezen! Michel Itzain aldudarra zendu da itxasun 82 urte zituela. Alduden sortua itxasun bizi zen eta bertsolaritzan erreferente izan zen 60ko hamarkadan hasita, orduan hasi zen gai hartzaile eta baita epaile ere. Adibidez, Donostian Salvadorrek irabazi zuen txapelketa ezagun horretan epaile izan zen. Itzainak zion aldudarra izateak asko lagundu ziola Salvador ezagutzeko eta haren inguruan asko idatzi zuen tarteko duela 10 urteko biografia. Michel Labegegi ere ezagutu zuen berekin lan egin eta haren inguruan idatzi zuen. Herria edabidean ere idatzi zuen eta gorezko euskaltzen euskaltzalen biltzarreko arduraduna ere izan zen. Zubiak eraiki hitzarmena berritu dute Hendaian ikastolak saretzen dituen ikuspegi nazionala duen proiektua. Proiektuaren mamia, ikasleak eta ikastolak elkartzea, lotzea, gauzak elgarrekin egitea, gurasoekin ere biziki importantea da, harreman hori mantentzea eta eraikitzea. Horako hitzarmenak azkenean laguntzen gaitu, auzoan ditugun beste ikastolekin harremanak lotzeko eta mantentzeko. Eta frogatzen du azkenean, naiz eta administratiboki urrun girela, bihotzarekin biziki hurbil girela eta herri bat girela. Gu mugan bizi gea, orduan guretzat biziki garrantzitsua da, bai alde batera eta bai bestera begiratzea. Eta muga administratibo horiek apurtzea eta ikastola bezala gure bidea egitea. Eskutitz trukaketak, ezagutzea, gauzak elkarrekin, korrika elkarrekin bizi, euskaraldia, olako ekimenak, eta polita da, oso polita da. Lapurdi, Gipuzkoa eta Nafarroako hainbat ikastolek 2016an hasitako bideari batu zaizkie orain ikastola gehiago eta hitzarmen berriko kide dira Biriatuko ikastola, Hendaiako Gure ikastola, Ziburuko Kaskarotenea eta Piarres Lartzabal kolegioa, Berako Labiaga ikastola, Lesakako Tantiru Mairu, Elizondoko Baztan ikastola eta Orereta Oiartzo. Batzen gaituenaren kontzientzia ikaslekin batera pizteko xedea du besteak beste euren arteko trukaketak, ezagutza, harremana eta bizipen berriak eskainiz. Iturburutik itsasora arteko bidea da gurea. Urremari txikitik ibai ederrak sortuz, bi bazter batuz, bizia sortuz, uzta ekarriz, itsasoan denak bat eginez. Ura beren bidean, ikastolak beren bidean. Bai, Oreretagrekin egon zan hasiera nolako esperientzia eta oso polita eta berazgarria izan zen eta beraiek ere etorri ziren eta bai, oso ondo. Iparraldeko ikastolek zerbait behar dituztelarik edo zerbait gertatzen delarik, badut adibide bat hor Arbeluko ikastolak xutea izan delarik ikastolan jaz, kriston sustengoa ukan dugu eskualegi osotik eta biztan dena gure ikastola tipientzat biziki importantea da sustengo hori ukaitea. Bidasoa ibaiaren ondoan eginiko agerraldia hain justu, izan ere zatik eta administratiboaren aintzinean, zubiak eraikiz ikastola bera dela azpimarratu du ikastolen elkarteko lehendakariak. Ikastola eredua aipatuz, bertan izan dira ere Nafarroako ikastolako lehendakaria eta Seaskakoa ere. Eta etorkizuneko Euskal Herriaren eraikuntzan ikaslek ere parte hartze aktiboa izatearen garrantzia nabarmendu dute, 7 probintzietako ikasleen harremanak indartuz eta zubiak eraikiz bezalako ekimenak sustatuz. Baiona txikiko ostalariek 2023an sortutako kasu garagardoaren proiektuak garatzen jarraitzen du. Erabaki genuen proiektu bat egitea elgarrekin, Baiona txikiko ostalariekin,
eta beraz atera genuen garagardo bat, La Superb garagardotegiarekin IPA delako bat atera genuen. Diaz egin genuen beraz Bob's Beerekin garagardo txuri bat, eta aurten Abaratia garagardotegiarekin hori bat, Pale Ale delako bat. Hirugarren garagardo eta edizioa aurten Abarratiarekin eta inoiz baino ostatu gehiagotan. Hasi ginerarik, ez dakit, 10-15 bat ginen, eta aurten 30 pasa, beraz kasik ostatuta jatetxe guztiak parte hartzen dute, eta beraz proiektua ongi aintzinatzen da ez. Elkarlana sustatzen duen esperientzia bat. Guretzat garrantzitsua da hor pixkat zerbait egitea amankomunean, hori garrantzitsua da, gure auzoa batzea hori garrantzitsua da guretzat, eta erakusteko gai garela elgarrekin zerbait egitea, eta zerbait herrikoia, eta proposatzeko zerbait berria, bai. Ostiraletik goiti, aurtengo fruitu edo garagardoa dastatzeko aukera. Aurkezpena helduden ostiralean, ekainaren 13an, beraz arratsaldeko 6etan, Baiona txikiko ostatu guztietan, eta geroan ikusiko dugu, baina bai, helburua da segitzea, eta urtero beste garardo bat egin, eskual herriko garagardotegi batekin. Arotzak zuen alaba bat. Egunon, Laida naiz, Jean-Marc eta Cecilen alaba, eta hemen uartea xalantan edo txalupan gira Baionan. Zuten jabe izan. Hemen hotel logela bat zen, eta egumatez enek gurasoai oparitu diet gau bat hemen, eta maite mintu dira tukiaz, eta hemengoek saltzen zuten. Orduan txalupa erosi dute, eta orain guk dugu erabiltzen, hemen bizigira, eta berriz hasiko dugu hotel gambara alokailu afera horirekin. Amez bat da, privilegiatuak dira, ez dakit nola erran, eskolun berri naizelakoz, eta konten gira. Da, oporetan gira hemen. Eta hain zuzen amets hori jendearekin partekatzeko logela bat alokatzen hasi dira. Gau bat, bi edo bizpailurentzat, hemen logiten alduzue eksperientzia bikain batentzat, gibeleko logela batean, eta Baionako ezoiko etxe bizitza bakarra da. Hemen eksperientzia hori. Ezoiko etxe bizitza bat, ezoiko bistekin. Guzkia sortzen delarik, wonderful. Eta gero ratxean ere bestaldetik hor eguzkiarekin, koloreak badira, erriko etxea, katedrala eta dena, argiak, autobusak. Ez dugu arabutxik entzuten, ordean untxak gira. Paradisoa, nola erran behar da. Hori da. Baiona osoa ikusten dugu hemendik, baina ala ere nola erran ahabotxatik eta biziritmotik bestuak gira pixka bat, eta hortako lasaitasun handi bat etaz gozatzen aldugu hemen. Hain zuzen Aturri ibaian dagoen txalupa 1918an eraikia izan zen. Glasgown eraikia izan da, beraz Eskozian, eta 2005an Baionara arribatu da, traktatua izan da Euskal Herriera arte, eta iazko pertsonek dena berriz egin dute haiek, parte bat gehitu dute txaluparen gainean, bizitzeko kalitate hobeago batentzat. Turistak baztertu gabe Euskal Herriko herritarrei zuzendu nahiko liekete eskaintza hau. Egia erran, eskolun berri bezala, nahi nuke eskoldunak ekin izan, eta eskolegia ahondia da, 3.000 personak, eta igualdetik ere nahi nuke errezibitu igualdeko jendeak. Zuzenean erreserbatzen alduzue, ez gira plataforma batetatik pasatzen, eta bai nahi dugu egiazko kontaktu bat sortu, haiekin mintzatu, elkarrezketa bat sortu, mementu goxo baten pasatzeko, gure aldetik eta haien aldetik. Prezioari dagokionez? Orokorrean gau bat 300 eurokoa da, 2 pertsonentzat, eta hemengokoentzat gainutiki bat egiten da, eta goxaria elgarrekin hartzen dugu. Esan bezala Baionako etxebizitza turistiko ezoiko hau bisitatu nahi duenak informazio gehiago topa dezake sare sozialen bidez.